Gaur hemen bildu garen gazteok, urrengo asteotan txikotatik tira, presoak herrira, dinamikaren baitan, ezkerraldean burutuko ditugun, ekimen desberdinen berri eman nahi dugu. Ia saberazi genuen txikotatik tira presoak herrira dinamika. Urtero Bilbon, urtarrian egiten den Euskal Preso eta Ieslari Politikoen aldeko manifestazio nazionalera ezkerraldeko gazteon ekarpena eginez. Bilbora joateko itsasontzia antolatu genuen. Itxasadarrean, Euskal Errepresaliatu politikoen aldeko aldarria lau aizetara zabalduz. Aurten, aipaturiko dinamika, ekimen gehiagorekin bete nahi izan dugu. Horretarako, itzaldi sorta bat, egun osoko jaialdia, eta iaz bezala, urtarrilaren 9erako manifestazio nazionalera joateko itxasontzia antolatu dugu. Itzaldi sortei dagokionez, ezkerraldeko lau herrietan, gai desberdinak jorratuko dituzten hitzaldiak izango ditugu. Lehendabizikoan, Barakaldon, emakumea eta espetzea izango dugu mintzagai. Abenduaren 22an, 6etan Makala gaztetzean. Zestan burutuko dugu hitzaldi biraren bigarrena. Honen izenburua, espetzetik irteterakoan zer, delarik, abenduan 28an, 7etan gaztelekuan burutuko dena. Urtarriaren 5ean Santurtzin dispertsioa sarituko gara, 7:30etan Dorretzean. Laugarren hitzaldia Portugaleteko Zibiko Aretoan izango da, urtarriaren 14an, 7:00etan. Gazteriaren kriminalizazioa edukiko dugu izpide honakoan. Aurretik aipatu bezala eta dinamikarekin jarraitzeko, abenduaren 19an Euskal Preso eta Ieslari Politikoen aldeko egun osoko jaialdia antolatu dugu Santurtzin. Ordu batetan trikipoteoarekin berotuko dugu egunaren hasiera, Santurtziko herriko tabernatik hasita. Hiruretan herri baskariaz asetuko gara itsasoko ama eskolan eta honen ostean Felizarekin baskaloste musikatua izango dugu. Presoen arteko olimpiadekin jarraituko dugu, egitaraua 6etan Gernika parkean. Eguna ondo eta leitzu amaitzeko 8etan Txapelpunk eta Makabitaldeen kontzertuak izango ditugu Lakelo gaztetzean. Urtarrilaren 9an, txikotatik tira presoak herrira dinamikarekin amaitzeko, iaz bezala, itxasadarra itxasontziz gurutzatuko dugu. Sarek eta Bagoasek antolatu duen manifestazioan gazte aldarria eramateko asmoz. Egun horren egitarauaren berri aurrerago emango dugu. Presoen eta ieslarien aldeko aldarria argi eta ozen oihukatzeko garaia da. Horregatik gaude hemen, gurekideak etxera ekartzeko borrokara ezkerraldeko gazteak batzeko, amnistiaren aldarria kalera ateratzeko. Esparru honetan, beharrezkoa ikusten dugu gazteriaren borroka eta aktibazioa, etorkizuna gurea delako, eta gu geuk erabakiko dugulako geure herri askea gatibu dituzten gurekideek batera, kidekin batera. Batu zaitez borrokara gazte eta antolatu ditugun ekimen ezberdinetan parte hartuz txikotatik tira eginez preso eta ieslari politikoak etxera ekarriko ditugu. Jotake denak etxera ekarri arte. Amnistia eta autodeterminazioa.